Ongi etorri berrion albistegira. Gaur kontan, albiste benetan pozgarri batekin gatozkizue. Inork ez daki ziur zer gertatu den. Atzoko jargiaren eraginez izan ote den, ala goitzeko eguzki izpiek energia desberdin bat oparitu digutelako. Baina gaur gizaki oro, bere sentimenduak agertzeko errestasunarekin esnatu da. Ez aldala, asto txiki? Hala da, Sator txiki! Mirari bat gertatu da! Mirari izugarri bat! Pentsa, ni ere ez nahi sekula usartu asko maite zaitu dela esaten. Beti lotxatu izan nau aitorpen horrek, baina gaur esateko gogoz etorri naiz. Bai, Sator txiki, asko maite zaitu. Arats, hori bai ez nuela espero. Baina benetan diozu, ala adarra jotzen ari alzara beti bezala? Sator txiki, nola hariko naiz ba adarra jotzen horrelako gauza serio batekin. Benetan ari naiz, asko maite zaitut. Bueno, asko ez, asko bider mila super mila asko. Ze posa, asto txiki, ez nuen uste hainbeste maiteen induzunik. Ez zenuen uste? Bueno, uste nuen, baina zure otik entzutea ederragoa da. Hori bai maitasuna. Eta badakizu zer? Zer? Ba nik ere ez dizudala sekula esan, baina jakizu nik ere supermila maite zaitu dala. Jojo! Japa! Emango didazu besarkada bat? Noski baietz. Aizu asto txiki, benetan unkitu nau zure aitorpenak. Oso polita da zure otik hori entzutea. Bai, eta eskerrik asko zuri ere. Eta ia gaurtik aurrera, errazagoa egiten zaigun, sentitzen dugun eta pentsatzen dugun hori esatea.